Luis Garde, Trenen abiadura izeneko poema liburuarekin zatoz, 6. duzu. 6. bai. Egia esan, 2004 arte etzenuen ezerra argitaratu, baina handik ona, ez zara, geratu. Hori da, bai, sartu gara fuerte, gelditu gabe. Eta poesiarekin, beti poesia, zer dela ta? Da nire gaixotasuna, noski, nire bakarkako bizioa, eta nire tresna personala. Gustatzen zaidan tresna bat da, literatura jorratzeko. Hala ere, ez dago erraza publikatzea poesia gaur egunean, sariak, bekak eta halakoak jaso izan dituzu, horien beharretan dago gaur poeta argitaratu ahal izateko? Nire kasuan bederen bai, zeren argitaletxeekin eta ez dut harreman berezirik izan, orduan premio bat jasotzeak ematen du nonbait argitaratzeko parada. Hala ere, argitaratu baino zailago, are zailagoa da saltzea. Baina hori ja ez dugu eskatuko. Nork irakurtzen du, ez da, poesia esaten da? Oso gutxi, nik uste garela banaka batzuk eta gure artean. Antonio Gamonedak esaten eizuen, poesia ez dela literatura, beste zerbait dela. Ez nago bat ere ados horrekin. Niretzat da literatura eta fikzioa, hori agitzargi dut. Bertzela zer izan daiteke ariketa mistikoa edo horrelako zerbait ez, niretzat da literatura bai. Hala ere, hemen zure liburuen atzeko aldean, Paul Balaguiren esaldi bat dator, gizakiak gaur etzukeen poesia asmatuko. Bai, txunditu nindun, irakurri nuen bere kaierretan, lagin batean, zeren bere kaierrek hartzen dute 30 liburuki, edo, eta utzi nindun harritua eta txundituta. Nonbait maite mindu nintzen esaldi horrekin, eta ekin nion lanari, eta injustu erabaki nuen horri buruz poesia idaztea. Duda horri buruz, niretzat ez da ukazio bat, baizik eta duda bat. Bai, nola ulertu behar dugu esaldi hori nahi nintzen galdetu? Hori da, berak gaineraz nik irakurri nuen lagin hartan ez zuen azaltzen zer erran nahi zuen horrekin. Orduan ni abiatu nintzen nonbait nire esanahien bila. Nire ustez gaineraz gaur pobretzen ari da unitz literaturaren mundua eta erraten dutenez hizkuntzaren mundua. Orduan, hortikan dena gero eta uniformeago da, pentsatzeko moduak, ideak, ideologiak, orduan agian hortikan joan daiteke kontua, edo duda hori asmatuko genuke edo ez, auskalo. Badirudi gaur egunean poeta kondenatua dagoela, ez? Lehen esan dugu argitaratzea zaila, saltzea zailagoa, irakurtzea zer esanik ez? Bazterrekoa da gaur egunean poeta, jasotzen duen harrera ere, soziala, esan dezagun, oso ertzekoa da, murritza. Eremu murritz horrekin konformatzen zara, ala nahiko zenuke? Nire kasu pertsonalean bai, ni ez naiz bat ere ambiziotsua. Nire ambizioa da irakurtzea, idaztea eta argitaratzea. Baina egia da, bai ez, beti izan da nahiko minoritarioa, baina lehen bazuen nolabaiteko konsiderazio sozial edo literarioa orain galdu duena. Orain dena da merkatuaren legepean, orduan, konformatu behar. Ez gara negartu izan behar. Trenen abiadura izeneko honetan 2 poema daude, bata bestea baino laburragoa, bigarrena oso luzea, baina biak ere oso narratiboak iruditu zaizkigu. Bai, izugarri gozatzen dut narratibitate hori, gustatzen zaita honitz, argudio bat sortzea eta poeman sartzea. Eta argudio hori garatu ahala, nire materia poetikoa garatzen dut nik. Bai, eta esan ezagun poema nagusi hori bi mailatan dagoela garatua, alde batetik daukagu Veneziarako bidaia bat, eta bestean ikusten dugu protagonista edo YouTube bidez bidaia bat ikusten Moskutik Vladivostokera, bada bitxia gutxienez. Bai, horrela sortu zitzaidan ideia, nonbait dago paralelismo eta kontraste bat, eta bi bidaia horien artean sortzen den kontrastea nonbait erabiltzen dut.
Gai klasikoa, denborarena, espazioarena, horiek erabiltzen dituzu bereziki, berariaz Ni hartutakoak dira. sentitzen naiz nahiko klasikoa, idazteko orduan edo esperimentala, beti erraten da poesia esperimentala dela eta ados nago horrekin. Baina, gauzak adierazteko orduan, edo batez ere gaietan, gaietan ezin da asmatu gauza berririk. Zure ekarpen txiki-txikia egiten alduzu edo saiatzen altzara egiten, baina gaien aldetik nik uste handiak eta unibertsalak direla. Mira, ez zaizu iruditzen hori YouTubeen ikusten egote hori, eta hori poema batean sartzea orduan, subjektuak sentitu duena hor sartzea, ez dela, irakurleak ez dezakela gauza anekdotiko bezala? Dago gauza honitz, ironikoaz izateaz gain, berez egoera ironikoa da. Alde batetik idatzia ala, Veneziarako bidai hori, nonbait gogoratzen ari da, iraganean geratzen den zerbait. Eta frustrazioan eta gaizki bukatu zen amodio labur bat. Eta bertzaletikan, bertze bidaia da, erran dezagun, etorkizunari irekia geratzen den zerbait. Momentu honetan kontsolatzeko, balio zaiona, erran dezagun, protagonista horri, eta etorkizunari begira hori izan daiteke itxaropenaren eremua, ezta? Dena gaizki ez usteagatik, edo. Willy Wilder zine zuzendariak esaten zuen gauza arruntez idatzi eta zinea hortaz egin behar dela, ez? Gizon batek emakume bat ezagutzen du, maitasuna sortzen da, gizonak emaztea galtzen du, hori, aski dela edozein historiaren oinarrian egoteko. Zuk ere alatsu hori kontatzen duzu besteak beste. Horako zerbait, bai. Trenen abiadura eta hori da maitasunen abiadura, bizitzaren abiadura, gero eta handiagoa dena, batez ere zahartua hala, gauzak gero eta aguduago pasatzen dira. Eta zergatik trenen auto hori, zer duzuzu trenekin, trena gora eta bera? Batek duen horietako obsesio bat, nik ez dakit zergatik, batzutan nahi gabe ateratzen zait. Erran behar dut ere familian ere izan du nuen aitona bat, tren langilea izan zena, gainaz tren batek harrapatu eta hil zuen, bere garaian, bai, nik ez nuen ezagutu. Baina, txikitan ere bizita unitz egiten genuen Iruñeko tren geltokira. Garai hartan, igande batean zer egin, trenak ikustera geltokira, eta nonbait nik uste geratu zaidala. Lehen aipatu duzu gure gaurko abiadura, ez agian horretaz gogoeta egiteko ere, ez? Tren ezberdinak daude, bata da Veneziara doana. Bakotxak darama bere velozidadea, eta orduan enkontruak dira unean uneko kontuak, eta gero agur betirako, eternidade osorako. Dena da, Errusia eta Italia ere aipatzen dituzu. Gogoko dituzu horiek? Bai, Horko kulturak? Italiaren, Veneziarena ere nahiko ironikoa da, ze finean da laukost bidaia bat, ustezko eta balizko Venezia batera nahiko, nola erranen nuke, topikoa, guztiz topikoa, japoniarrez betia, paratu beharko nukeen txinatarrez betia, gero hartu nintzen, baina paratu nuen japoniarrez. Eta gero, Errusiakoa hori nolaz urrunago dagon eta berez bidaia garestiago den, hori etorkizunean, nahien aldean, noizbait dirurik baldin badu, eginen dut Transiberianoaren bidai hori. Baduzu inguru literariorik Iruñan bizi zara okerrezpanago? Ez, Donesteben. Donesteben, eta baduzu inguru literariorik edo lore bakarti bat zara? Bai, lore rara abiz, edo lore baino gehiago kakto bat hor inguru landako inguru batean, bai, Donesteben aspaldin. Eta ze poesia irakurtzen duzu? Besteena zer irakurtzen? Gerran denetarik. Harrapatzen dudan guztia, estilo guztiak eta autore guztietan ikasten da. Eta euskal poesia jarraitzen duzu? Bai, ateratzen den guztia segitzen dut. Nola ikusten duzu? Agitzongi, nik ikusten dut egile guztiak agitze ezberdinak, eta hori gustokoa dut. Niri uniformetasuna edo eskolak edo
joerak, tendentziak eta zertarako. Berez, gutxi baldin bagara, Euskal Herrian, hobe idazle irlak izatea, Barjok uste dut erraten zuela idazle irla. Hola ikusten dut eta... Bai, usu euskal poesiari gaur egin zaion akusazioetako bat hori da, ez? Poesia guztia oso zuzena dela, baina ahots desberdinak ez daudela, baina zuk diozu zuretzat baietz, ezberdinak direla bat eta bestea. Nik ikusten ditut ezberdinak. Eta hola maiteenen artean izenik esateko ausardiari baduzu? Nore, erran behar, lete. Dudarik gabe lete. Lete duzu gogoko. Bai. Aitzingo liburua, ez nahiz horreitzen orain tituluaz, baina bai. Erki, Luis, eta zer, urrengo zer? Beste poema liburu bat, zazpigarrena? Noski, ari naiz. Ari zara? Ari naiz, beti aurkitzen da esparruren bat. Trenak horrere, ala beste zerbait? Saiatuko naiz kentzen. Aurkitzen badut, sartzen badut, ohartu gabe, eta gero ohartzen banaiz kenduko dut. Trena eta geltokia. Ba, eskerrik asko, Luis, badakizue, trenen abiadura du izenburu, bere azken poema liburuak, eta Pamiela etxean aurkitu ahal izango duzue. Gelako leiho ondotik, nire lagunaren kaleko itxaronaldia zelatatu nuen. 2 minutuz doi-doi, 120 segundo zoriontsu, errepika ezinak. Bera zen, nire esperoan. Han behean eguzki printzak ebasten eta inguruan banatzen zituelarik. 2 biok, eguerdiko alde berean. Argi baitzegoen, bidaia, egonaldia, elkarrekin jarraituko genuela. Veneziarako espres batean elkar ezagutzen duten 2 bidaiari bakartik, elkarri zer edo zer esateko eduki behar baitute, elkarrekin zerbait ikusteko, elkarrekin zerbait isiltzeko. Nahikoa biak batera arnasa hartzearekin. Nahikoa biak batera arnasestuka jartzearekin. Hobe maitatua izatea, ulertua baina.